¿vale? Bueno, nos lo saltamos un poco. Eta bukatzeko bakarrik ideia batekin, trantsizioak horren beste hitz egiten dela eta bat, arazo bat daukagu orain mundu mailan orokorrean zientziarekin, ¿no? Osea, ultra eskuinda mundu guztia, pues están negando los hechos demostrados por la ciencia, ¿vale? Osea, aldaketa klimatikoarekin eta beste gauza askorekin. Orduan, zientzia beharrezkoa da, baina erabat beharrezkoa eta da, horregatik datu pilo bat nahiz eta saltatu ditu da, datu pilo bat jarri behar dira eta ez da gizien. Baina kontuz, zientzia bere kabuz ez da nahikoa. Nik errebindikatu nahi dut berriro politika beharrezkoa dela. Hau da, birpolitizatu behar dira gure azterketak. Hau da, zientzia politikaren mesederako. Eta erabaki behar dugu politika hori zen norabidetan. Eta hor badaude, hainbat irizpide, soberania, autonomia, deszentralizazioa guztiak itatea, nahikotasuna eta murriztapenak, eta nahi dituzuen beste hainbat. Zeren bestela, zientziarekin, ere zientzia merkaturen mesederako jarri daiteke. A ser más eficientes, eta hori ere zientzia da. Ingeniari pilo bat ditugu horretan lanean, eta ondo dago, efizientago esan behar dugu, baina ez da nahikoa. Ere zientzia behar dugu honen mesederako, baina irizpide politiko batzuekin ere. Listo, nik hemen utzi dut. Eta, hau saltatuta, eta uste dut horra gola. Nahi galderatxoa da. Karo, zu planteatzen duzu, Eusko Jaurlaritzak Europa dagoen estrategia da gehien bat indarra jartzen dute edo fokoa jartzen dute ekoizpenean, hau da, produkzioan, ez? Alik eta eraginkorrago egin, baina ez gutxo produzitzeko ezik eta gehiago, kontsumoan ez dute jartzen indarrek eta ez Eusko Jaurlaritzak ino ez. Kampaina batzu egiten dituzte, orduan, nola ikusten da bilakaera hori? Europatik badago aldaketarik Eusko Jaurlaritzan kontsumoan benetan sartuko denik edo hori inkompatibilea da erabat gaurko sistemarekin. Gaur planteatu daiteke erakunde publiko batek egingo duela kanpaina kontsumoaren murrizketan jakinda horrek politikoki izugarriko kostu daukala. Oso zaila da, diot, Eusko Jaurlaritza ez da excepzio bat, diot, Europar Parlamentu, Europar Komisioaren estrategiak ere doaz lehiakortasunaren eta efizientziaren aldetik, eskutik doaz, eta Europako beste estrategiak de bai. Baina, kontsumoaren aldetik igual, hasieran oso murriztea, zaila da, baina bitarteko pausoak agian eman daitezke. Eta egiten geroz eta gehiago egiten dira. Adibidez, kontsumo lokala. Kontsumo lokala da gauza batzuk ez kontsumitzeareko bide bat, porque zuk ezin dituzu ekarri ez dakit nondik, eta da kontzientziazioaren lehendabiziko mini pausotxo bat. Baina hor kristona arazoa daukagu. Bai sartu dira gauza batzuk finantzatzen direla, ez degrowth, decrecimiento, baizik eta orain oso latza bortitza egiten zitzaien ez, deitzen diote post-growth, post-crecimiento. Baina hori sustatzen dauden batzuk, dira Barcelonako hauek Hikel, Kaliz eta guztiurik egitan, que vienen del decrecimiento. Batzuek, igual dicen que se han escorado un poco, baina bestetik ere da influenzia gehiago egiteko bide bat. Eta post-growth horretan, adibidez, bai sustatzen da gehiago pikin bat, ez desmerkantalizazioa, baina bai izatea, oie, sistema publikoak. Eta sistema publikoak da agian desmerkantilizazioaren moneta bat. Osea, bai hezkuntza eta osasunarekin, baina bai energiarekin edo beste gauza batzuekin. Baina ez dira sartzen, zuzenean esatea horrela reducir el consumo, ez dira sartzen. Eta hori horregatik diot dagoela beste aktore batzuen eskutan, beste sare batzuetatik sustatu behar da hori. Badago, idea bez, kontsumoa
Eta progreso, pixkat idea hor dagoela, akordatzen da ze Patxi López lehendakari zala egin zuen kanpaina bat konsumitu da zala, eta ez da zer, krisiren horrean, ez? Eta gau, horre, bago ideario lepo bat hortik kontsumitzen dara pixka bat kolektiboki aberastasuna edo progresoaren seinale bat, ez? Bai, El crecimientoren kritika da, no vas a volver a las cuevas. Ja. A ver... Es que hemen ez dakit nola bueltatu. Jarri nahi dut hasierako grafiko bat. Claro, ideia... Oipa, me va a pasar. Ideia hori nola... A ver, Ideia horri nola aurre egin? Pues, batetik da imaginario kolektibo bat, hori egin behar da lanketa soziala eta hezkuntzan eta kolektiboekin. Bestetik adibideak gaude, guk baditugu esperientziak norberak bere bizitzan, non gehiago kontsumitzea ez duen bere ongizatea hobetzen, baizik eta gehiago estresatzen dela, ez erosketetik edo lokea, baina bestela, zientziak ere maila makroan horretan lagundu dezake. Eta hemen ez da zehazki hori, baina zer ikusten dugu grafiko honetan, ikusten ditugu bi ardatzen arteko ardatz bakoitzan aldagai bat, eta beraz ikusten dugu bi aldagaien horien arteko korrelazioa, bai? Eta da, bat, ardatz vertikalean ikusten dugu self-reported life satisfaction, hau da, zuk esaten duzuna de hobeto bizi edo ez dakit, estamos más satisfechos con nuestra vida, vale? Zenbat eta gora, hori da, nazioarte mailan egiten den galdetegi bat, da, ez dugu eskala osoa ikusten, baina da 0-tik 10-era. Claro, nadie dice 0, nadie dice 10, no, pues jarri dute 2-tik 7, bai? Eta korrelazioa zerekin, pues, GDP per capita, barne produktu gordina pertsonako edo dela, zenbat eta errenta gehiago esan, gehiago kontsumitzen duzu, no? Zuk esatezuna, kontsumo gehiago, hobeto bizi gara, bai? Hemen ikusten da. Eta batetik, egia da, no? Hemen zer ikusten dugu. Dagoela bi aldagaien arteko korrelazio positibo bat. Hau da, aldagai bat hazten bada, bestea ere hazten da, bai? Orduan, egia da, gehiago kontsumituz hobeto bizi gara. Baina kontuz, dago inflexio puntu bat, oso garbia, no? Hemen egiten badugu korrelazioa izango litzateke horrelako lerro bat, bai? Ez de curva creciente, o sea, curva positiva, pero decreciente, bai? Eta horrek zer esan nahi du? Horrek zer esan nahi du? Ezkerreko herrialde guzti hauentzat egia dela, no? $20,000 pertsonako inflexio puntu horretatik, no? Ezkerrera, herrialde horientzat, markatu, errenta pitxin bat igotzen bada, satisfakzioa pilo bat igotzen da. Orduan egia da. Horientzat agian, gehiago kontsumitu desatela. Baina inflexio puntu honetatik aurrera zer gertatzen. Behar dugula, pilo bat igo errenta, bakarrik pitxin bat igotzeko satisfakzioa. Bai? Eta orduan horrek, gainera grafiko bakarra ikusi dut, baina hau ekarri dut, baina urte desberdinetako progresioa ikusten baldin baduzu, zer ikusten da? Lerroa ez dela aldatzen, herrialde gutxi batzuk aldatzen dira posizioz, eta aldatzen dena ordea da inflexio puntua. Lehen ziren $10,000, orain dira 20,000, eta gero izango dira 35,000, baina hemen dago inflexio puntua hori ez da aldatzen. Eta horrek zer esan nahi du? Bi politika desberdinak behar ditugula, agian herrialde mota batzuk, agian oraindik pikin bat gehiago kontsumitu behar dute. Baina beste herrialde mota batzuk ez dugu gehiago kontsumitu behar hobeto bizitzeko. Hori, la correlación principal, baina gero está lo que se llama la dispersión. Eta hori hemen grafikoan nola ikusten dugu. Egiten badugu un corte vertical o un corte horizontal. Zer gertatzen da? Puedo hacer un corte vertical y decir, ostras, es que Botswana y Costa Rica tienen la misma renta. Y con la misma renta
su satisfacción es increíblemente diferente. ¿No? Hori da dispertsioa handia dagoela. ¿No? Edo, egin dezakegu un corte horizontal, eta orduan bilatzen dugu, ostras, es que Brasil, ¿no? $17.000, eta Singapur, $80.000 baino gehiago, dute satisfakzio berdina con rentas ultra diferentes. ¿Vale? Orduan horrek zer esan nahi du, que hay un margen para la política o para lo que hemos llamado una innovación social o reorganización social increíble. Tú con $60.000 menos puedes vivir igual de bien. Claro, aldatu behar dituzu gauza pilo bat. Bai? Baina, orduan, hori ere azaldu behar du. Bai? Osea, inflexio puntu hori eta dispersio horiek oso garrantzitsuak direla. Hori hemen ulertzen da, zen hori. Ez da inzaila ulertzea esatea zu. Errenta maila jakin bateraino, oinarrizko beharra ez den juzu, eta hortik gainera, bueno. Baina ja, errenta hortik gora doan enean, horrek ez du aportatzen zure ongizatean gauza gehiago, ez? Hori jentak ere uler dezake, ez? Danos iguales, baina nik ulergarria hori, ez? Hori bai da argudio jentea izateko, ez zuk badukazu oinarrizko beharra gazeta eta bizimodu duin bat eramateko, hortik gorakoa ongizatea eta zoriontasuna ez dago kontsumoan, dago beste gauza duten, ez? Hori da, sistemak horren kontra egiten du, eta sistema lotu nahi du zure ongizatea eta zure zoriontasuna da kontsumoan. Eta horren aurrean hori da, gizarte erakundeak eta behar duten horren kontra egin, ez baina aldo horretatik. Nik uste hor badagoela diskurso bat horren kontra egiteko. Eta, insisto, hori lotu daiteke desmerkantilizazioa eta publikotasunarekin. Merkatutik pasatzen dena, zuri gehiago kontsumitu arazi egiten dizute, gehiago saldu nahi dizutelako. Baina merkatutik ez bada pasatzen, nola sektore publikotik ordaintzen den, nahikotasun irizpide garbiagoa dago, porque gure zergatatik pagatzen denez, muga edo oreka bat mantendu nahi da. Orduan, batetik da, gutxiago kontsumitu, baina bestetik da. Todo lo que podamos desmercantilizar, lo desmercantilizamos. Sistema publikoekin asebetetzen ditugu behar horiek. El dinero no hace la felicidad, pero ayuda. Depende pa' quién, sí. Zigazten oso ikusten ari Katar eta beste, ez? Beste goizagora Katarren ondo bizitzea, Kostarrikan ondo bizitzea baino. El dinero no hace la felicidad. Katarren dirurik gabe. Ja, claro. Hori, pobrezia eta guzti hori da kontekstual, no? Oso esan daite. Ez da... Ez dakit. Kendu kontu.